ohikoa da postmokapitalismoa. Mendeko 70eko hamarkadatik aurrera hasten den kapitalismo aurreratuaren edo kapitalismo berantiarraren oinarri kulturaltzat hartzea. Postmofeminismoa, katastrofismo klimatikoa, gutxiengo sexualen edo nazionalen babesaren distortzioa edo migrazio prozesuak bultzatu dituzten interes korporatiboen ikuspegitik. Korporatibismo postmodernoa zuzenean ekonomikoak ez diren helburuetarako erabili da. Desartikulaziorako eta kontrol sozialerako, batetik, baita baliabideak eskuratzeko helburu ekonomikoetarako ere. Azken puntu horretan jarriko dugu arreta, kapitalismoak 5 hamarkada hauetan izan duen bilakaera ekonomikoaren eta kultur bilakaera postmodernoaren arteko elkarrekintza hainbat eremutan ikus daiteke. Funtsean eskulan merkearen prestutasun masiboari, merkatuen zabalkuntzari eta baliabide publikoen erakartzeari eragiten dietenak batipat, garai horretako zailtasun ekonomikoek, hein handi batean. Inbertsioen irabaziak kosta ala kosta handitzeko obsesioa azaltzen dute. 70eko hamarkadako krisitialditik aurrera, inbertsioen errentagarritasun eskasa. Mendebaldeak bere osotasunean aurre egin behar dion funtsezko erronkatzat hartzen da emakumea lan merkatuan masiboki sartzeak helburu ekonomiko argia izan zuen. Eskulan merke masiboa lortzeko helburua. Eta horrek korporazioetako onurei bultzada handia eman zien. Argi dago postmofeminismoa funtsezko tresna izan zela lan merkaturako sarbide masibo hori bultzatzeko, eta aldi berean, emakumearen lan esplotazio masiboaren fenomenoa eskutatzeko, izan ere. Fenomeno horrek ekarri zuen txertatze hori etxeko lanari laneko 40 ordu gehituta egitea. Globalizazio ekonomikoa, halaber, korporazio handiek beren etekinak nabarmen handitzeko funtsezko tresna bat izan da. Merkatuak zabalduz eta garapen bidean dauden herrialdeetan eskulan merkea masiboki erabiliz. Globalismo gisa ezagutzen dugun fenomeno kultural postmokapitalista izan da globalizazio ekonomiko horren euskarria, eta aldi berean, hura erabili du gizartea kontrolatzeko eta desartikulatzeko tresna gisa. 20. mendeko 70eko hamarkadan, emakumea lan merkatuan sartzeko prozesua amaitu zenean, eskulan merkearen kaptazio masiboa, funtsezkoa enpresen emaitzak artifizialki bultzatzeko, beste lurralde batzuetako immigraziora bideratzen hasi zen. Eskulan merkearen esplotazio masiboko prozesu horiek, kultura aurkako globalismoaren laguntza intentsiboa izan dute eta dira. Postmokapitalismoaren funtsezko pieza, katastrofismo klimatikoa, postmokapitalismoaren funtsezko beste pieza bat, funtsean helburu geopolitikoei eta kontrol sozialari erantzun die. Baina korporazioen aberaste ekonomikorako helburuak gero eta argiagoak bihurtu dira, batez ere mendean zehar, Europako estatuek agenda berdeetara, aurrekontu baliabide gero eta handiagoak bideratu dituzten heinean. Agenda horiek korporazio handiek sistematikoki bereganatutako baliabideak dira, beren inbertsioen errentagarritasuna ziurtatzeko. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.